Kaixo, nire izena Aiera da eta komunikazio agentziako langilea naiz. Komunika orain dela 10 urte 2014an sortu zen. Egungo gizartean agertzen diren komunikazio behar, esparru, molde guztiak arakatzen ditugu, bezeroei komunikazio emaitzarik hoberena eskaini ahal izateko. Agentzia ildo desberdinetan banatzen dugu. Erakunde komunikazioa, publizitate agentzia, ikus-entzunezkoak, ekitaldien antolaketa, diseinugintza, sare sozialen kudeaketa eta itzulpengintza zein interpretazio arloetan. Hau da, produktu baten jaiotzetik etxe, auzo edo saltokietara iritsi arte, komunikazio behar baten ekoizpen prozesua osorik eta mimo handiz kudeatzen dugu. Diziplina anitzeko lantalde gaztea gara eta komunikazio zerbitzu integralak eta euskaraz eskaintzea dugu helburu.